¡Joder, mira qué pelotaris más guapas! ¿Guapas? Sortuko zu ikuspegi feminista bat hortik, ez badu emakumerik. Emakumezkoa albiste da, eskelatan agertzen denean, orduan doa lerro buruetara. Bueno, ba, niri dagokidan esparrua komunikabideak direla, identifikatzeu aldiren mikromatxismoak asko izan lehizke, baina ez dugu izango gehixenak, baina asko bai doiez inkonstienteki bizitzen ditugunak, ez? Ba, bueno, tratuan egunerokotasun horretan, ba, zerbait goxua jasotzen duzu nien, ba, bueno, segun eta nondi datorren eta zelan esan dan behar hartu lehike mikromatxismo moduan be bai, ez da? Gazte bezala, nik uste dut, bueno, hainbat egoeratan, mikromatxismo edo makromatxismo jarrera asko identifikatu daitezkela. Azteko esango nuke, mikromatxismo hitza erabiltzea uste dut ez dela oso egokia, ze estaltzen duera batean dagoen arazoa. Eta justo jarrera horiek eta jokabide horiek dira gehien barneratu ditugunak. Eta horregatik dira ere zailagoak ere identifikatzeko, baina horrek ez du esan nahi txikiagoa direnik edo garrantzia gutxiago dutenik. Osa, gauzak dira edo matxistak edo ez dira, ez, nik uste dut ez dela zailkapen bat egin behar. Lagun bati esan nion, honen inguruan berbaz, lagun bati komentatu nion eta esan zian mikro? Mikro ez, makro, garazi, makro matxismoa. Gazterian eta herri mugimenduan edo militantzen dudan espazioetan, mikromatxismoen inguruan hitz egiten dugunean, bai kokatuko nuke ez, mikromatxismoak, ba, bueno, nik ulertzen ditu dela, ez, nolabait indarkeria matxistaz hitz egiten dugunean, aipatzen den izebergaren metafora horren oinarrian edo alde izkutuan agertzen diren jarrerekin edo identifikatzen ditut, ez? Mikromatxismo hitza erabiltzen dugunean, hitzak berak itandotzuan referentzia sutilenak direzan matxismo forma edo jarrerei, ez? Hain sutilenak dira, gure egunerokotasunean ikasi izan doguz, eta hain barneratuta dekoguz, ia ez garela horren kontziente. Eta horrek berak da estruktura guztia mantentzea bermatzen dagoena modu batean, ez? Adibidez, komun batera zoazenean, oso ohikoa da ikustea señoras y caballeros. Ekibalenteak ez direzenean, damas y caballeros izan beharko zan, ez? Hori mikromatxismoa da bere horretan zergatik, ba, modu batean emakumeak berau izan dauz komunean bertan. Kuriosoa iruditu zaidan datuetako bat edo, bada, ba, bueno, duela gutxi atera zen, ez, ikerketa bat, bikote harremanen kontrolaren inguruan. Uste dut hori badagoela, ba, bueno, bastante errotua gazteriaren gan, pues, gaur egun, ez, ba, bueno, telefonoan, sare sozialen eta erabilpen guztiarekin, eta uste dut badela, ba, bueno, askotan hitz egin bai, baina gero kontrolatzen ez dugun, ez, ba, nolabait parte ilun bat, ez, egunero erabiltzen ditugun tresna guztiena, eta ez, zelan erabili daitezkeen, ere bai, ba, bueno, kontrola edo apur bat jarraipena egiteko, eta ba, bueno, bai, iruditzen zaitez, alde ilun guzti hori, pues, gaur egun bastante presente dagoela, eta
borrokatzeko eremu bat ere badela. Bi edo hiru edo lau urteko geletan ez da inbesti ikusten, baina hortik hasten ja direnean lehenengo nabaritzen dozun lehenengo gauza ez da beraiek hasten direla, baizik eta beraien artean ja esaten dutela, nik horrekin ez dut nahi, ze bakarrik dira bakarrik daude mutilak edo ez daude neskak eta beraiek jolasten dute mutilen gauzetara. Zeintzuk dira mutilen jolasak edo zeintzuk dira nesken jolasak? Eta zergatik dira nesken jolasa horiek edo zergatik dira mutilen jolasa horiek? Eta hori dana ez dugu lantzen, eta ez dugu lantzen ez gurasoen partetik patioan edo plazan edo eskola barruan bertan. Eskolako patioa da edozein instituzioetako patio baten modukoa. Hau da, asko nabaritzen da espazioen ez dakit nola esan, baina nesken aldetik konkista esa. Abokatu bulegoetan bezeroak deitzen dutenean edo etortzen direnean eta emakume batek atea irekitzen dienean edo telefonoa hartzen dienean uste dutela idazkaria dela eta ez abokatu bat. Abokatuarekin identifikatzen delako gehiago gizonezkoa. Prestigioa oraindik gizonezkoek dutelako. Osea, sariak, hori prestigio orokorrean gizonek dute. Egun ere, ze ulergaitza suertatzen zait. Emakumeen aurkako biolentziaren aurkako epaitegietan emakumeak edo denuntziatzen dutenak, biktimak sartzen dituzte edo esaten diete egoteko gela itxi batean, oso txikia dena eta beti egoten dena jendez gainezka. Ez dauka ventilazio asko, argia ere ez da ondo sartzen, aldiz gizonak egoten dira kanpoko aldean, leku handiago batean, daukate askatasun gehiago irtetzeko, kanpora irtetzeko eta berri sartzeko. Azkenean horrek ere emakumeen beste violentzia instituzional bat da. Aita batek kontatzen badu bere historioa, ba, ziur askiz gauza serioa eta sakona izango da. Adibidez, Katix Agirrek argitaratu du orain dela gutxi Amek ez dute liburu bat, eta ama hitza azalan dagoenez, asko eta askok, pentsatuko dute hori emakumezko kontu bat dela, eta geuri bakarrik axola gaituena, ez da. Hori ez dauka zentzu handirik. Aste honetan, heldu da sindikatura emakume bat kaleratu dutena, 10 urte zeramatzana lanean, eta esan ziren pasaren astean ordun zegoela, eta mandiote gutuna kaleratzeko gutuna inolako arrazoirik eman gabe. Eskolatik nik gogoratzen dut nire klasean nik neramala amantala berdea eta neskak beti arrosa eta mutilak batzuk berdea eta beste batzuk urdina. Eta nik emakume bezala edo emakume bezala definituta negoenez eta ez nuen ez eramaten amantala arrosa, hortik ja nik nabaritu nuen, momentu horretan ja nabaritu nuen, zeo zer gertatzen zela. Ze, mutilak nirekin sartzen ziren, baina neskak ere. Ze, ez neukan definituta zer nintzen, ez? Bakarrik kolore ezberdin bat erabiltzeagatik. Jo, gu bizi izan dugu. Bi hiru urtekin egotea patioan eta batean esan tu con el carrito no quesos de maricones. Gure herrian, gure patio orduan. Eta mundu guztia egiten du gorra baldin balego bezala, ez? Como que de maricones? Lehenengo gauza da, que no, que hori moztu. Azkenean esaten dozu, ezke hogeita lau ordu borrokatzen ezin ditu demon. Baina ezke hogeita lau orduko borroka dau. Bada, telebistatik proposatzen dizkiguten ereduak, bada hori Euskadi Gaztean egunero entzuten dugun musika, edo bada hori MTV bezalako eredu kapitalista, baina ere bai sexista bat, eta heteropatriarkal bat
proposatzen eta gogoratzen edo, ez, egunero daudela, ez? Estereotipo berdinak lantzen, tabernetan, jaian, kalean, aparkatzen duzunean kotxea, horretan bai nabaritu dut ere, askotan mutil batekin baldin bazo askotzean, inork ez dizu esaten zer egin behar duzun, edo ez dizu atentziorik deitzen, baina bakarrik zoa zenean, bueno, pues beti dago zuhor el mutil de turno esaten dizula nola aparkatu behar duzun, eta nola egin behar duzun. Nik esango nuke hori gizonei ez aiela gertatzen. Gazteago bazarenean, hezkuntzak ere badauka, ez, paper berezi bat guzti horretan, ez, horregatik badaude ere bai alternatibak, ez, ba bueno, apur bat eredu hezkidetzara bideratutako eredu bat gehiago planteatzen dutenak, hezkuntza bada, ez, eragiteko kanal nagusi bat, komunikabideak badira eragiteko beste kanal nagusi bat. Bueno, nik uste dut gaur egun erreferenteak badaudela. Nik nire gazteagoan nintzenean ez ditut olakoak gogoratzen, egongo ziren ere, baina ez ditut olakoak gogoratzen, eta orain denetarik ikusten dut gehiago. Kontua da, nola iristen zaren haien gana. Ze daukasun bombardeoa da betikoa, bueno, pues, gaur egun YouTube-en edo musika esparruan pues, arrakasta gehien dituztenak dira, bueno, pues mezu matxistak bidaltzen dituztenak, emakumearen irudia pues, iraintzen dutenak, baina gero ere badaude pues, beste hoiek, ez? Ni oso gazte hasi nintzen, bueno, sartu nintzen udalean, 22 urtegaz gutxi gara bera. Eta ba, banentorren apur bat herri mugimendutik edo, ez? Eta horre oitura edo, bueno, hor nire edadeko jenteagaz eta ibili izan nintzen, eta ba, oso modu erosoan, ez? Udalera heltzerakoan, ba, batez ere ikusten da hor, generazioen arteko talka bat emoten dela, ezta? Eta, nahiz eta emakume asko egon, emakumeak egon garela lehenengo legislaturan bi andrasko eta oraingoan hiru, ba, bai orokorrean gu funtzionatzen dugula erantaletan eta holan, ikusi izan dut, batez ere egon garela emakumeak, 30 urtetik berakoak edo ja 60tik gorakoak, ez? Batez ere seme alabarik ez dekogu zenak, eta seme alabaia hasiak eta hesiak dituztenak. Hor ze mikromatxismo ikusten dudan, ba, pur bat garela modelo bezala, ez, badekogula adintarte bat, zilegitasuna ematen zaigula edo heldutasuna txikitzen zaigun adintarte bat dekogula, eta hori da ama garenean, ez? Ba, apurtzat heldua garela eta hor hor ematen zaigu apurtzu bat, ba, hitz egiteko edo, ez dakite holan, zilegitasuna. Baina justo, udaletan eta udalean edo nire inguruan adintarte horretako emakumerik ez dago. Ba dauzelako, ba, zaintza lanetan ari direlako. Eta orduan ez daude. Eta hor geratzen gara, ba, bai gazteak edo baita nagusia bai. Eta gazteak gara, apur bat, ba, perspektibarik ez dekogunak, zu gaztegia zara, zuk ez tozu bizi izan ez dakizer, zuk ez tozu hau ez dakizer, zuk ez tozu, ez? Edo bestela ja, helduak eta heldua dira ja lasketxotxean. Burbat alan esan da, txartu esan da, ez bai, lasketxotxean. Orduan, bai falta mota izan dut, udalgintzan edo, ba, apur bat, emakume heldu horiek eta ez, ez dakit orango erreferente horrik edo hor, ikusten dut horre falta direla. Ni pertsonalki, niri gertatu izan zait, ba, ez dakit, asanbladatan eta apur bat ba, momentu tentxoetan edo, ez? Igual jenteari erantzunako lan erraietatik ateratzen diren momentu horietan, ba, bai ematen direla ba, hori, esapalkuntza momentuak, ez? Edo emakumeari bai, ba, niri gertatu izan zait, esan didatela, zuk ezin dozu edo zer gauza mikrofono batetatik bota, ez? Esan didate, zin egotzia zarelako. Eta, igual aldunduta ez egoteagatik edo ez jakin, erantzuten ez diakin, eta denporarekin pentsatu, ez? Zin egotzi nazelako ezin dut
dute edo zer gauza esan, edo emakumena zelako ezin dute edo zer gauza esan, ez? Nik uste dut askotan gauzak asko esan dizkigutela emakume izateagatik. Ez zinegot izateagatik, edo orain kargo publikoa deko zuta ezin dozu edo zer gauza esan, ez? Nik uste dut, ba hori, ez? Emakume izateagatik gizon batzuk edo pentsetan da hori, ez? Daukatela lango hori, lizentzia edo, ez? Edo zer gauza esateko eta edo zer bai, edo zuzentzeko, edo esateko, edo puntualizetako, ez, igual zeo zer bota asamblea batean, eta norbaitek esatea, ja, zuk esan nahi duzuna da. Askotan hitz egiten dela, emakumeen parte hartze esaz espazioetan, baina parte hartzeaz ere, ba, bueno, nolabait hitz egin beharko genukela, parte hartzeko moduetaz, gazte mugimenduetan eta herri mugimenduan orokorrean dauden espazioetan, ze parte hartzeko modu ezberdin dauden, kontemplatzea, ze, ez, botere harremanak ez direlako bakarrik nork hartzen dituen erabakiak, baizik eta nola hitz egiten dugun, ze jarrera ditugun, ze espazio okupatzen dugun, eta horrek ze eragin daukan beste ongan. Esango nuke lehenengo arazoa dela, ba, oraindik kontzientziazio maila ez dela nahikoa. Osea, badago, gero eta gehiago, baina oraindik badago de hainbat edo esparru gehienetan badago jendean non oraindik ez daukan hausnarketa hau. Osea, ez dagoela ezberdintasunik edo ez dagoela kultura sailetatik adibidez, eskaintzen dena oso garrantzitsua da. Horre referenteak ere jartzen dituzu ikusgai. Eta ze motatako kontzientzia dago kultura arloetan? Pues, batzuetan egongo da, beste batzuetan ez da egongo, baina orokorrean zuk katalogo bat hartzen duzunean ez daude emakumeak, ez daude, edo oso gutxi. Edo ze motatako edukiak ere lantzen diren, ez bakarrik emakumeak egitea, baizik eta ze edukiak lantzen diren, eta ze eduki zabaltzen dituzu zure herrian. Botere harremanei edo mikromatxismoei aurre egiteko estrategiak osatzea edo eraikitzea edo diseinatzea ezinbestekoa dela, eta batez ere aipatuko nuke hori garrantzizkoa dela edo garrantzitsua dela modu kolektiboan egitearena. Norbanakoak, ez, badaukalako bere inguruan eragiteko behar edo gaitasun bat, eraldatzeko gaitasun plus bat agian, ez? Eta bueno, uste dut importantea dela ere bai jakitea nondik sentitu eta nondik borrokatzen ditugun ere bai ba, bueno, mikromatxismoak eta botere harreman hauek. Militantzia esparru politikoetan, batzutan be bai, pentsatzen dugu emakume politizatu bat ezin dala biktima esan, ez? Edo izan, edo ez dala eraso horiek pairatzeko pertsona bat. Gazte mugimenduetan eta mugimendu feministan orokorrean askotan hitz egiten dugu, ez, espazio berezituen beharraz, ez, ba, neska gazteok ere bai problematika bereziak pairatzen ditugula eta horregatik ere bai estrategia eta aliantza bereziak behar ditugula. Gure iritzia botatzeko aukera dekogu, gure mozinoak plazaratzeko aukera dekogu, bat eta besteari berdin da nor izan zer edo nok eukin zer ardura, esateko aukera dekogu. Zaintza lan horiek bermatu egin behar direz, militantzia esparru horiek eta herria eta herrigintza lan eremu horietan, batez betorkizunari begira, zenolako herria nahi dugun eraikin eta horrazten gara, ez? Barne horretatik. Egunerokotasunean, gazte inguruetan, bueno, banik uste dut, orain askoz kontzientzia gehiago dagola eta bueno, eta gauza batzuk aldatzen saiatzen direla. Gurasoen zaintzan bai igertzen dugu aurrerapen pilo gaude eta gero eta aita gehiago gerturatzen dira, ba,
zaintzen edo antolatzen ditugun eskolako kontuetan. Baina oraindik asko gelditzen da. Ikusten dozu, lehenengo batxarretan, beti kurtso hasieran, beti dau batxar bat irakaslekin. Ez dakit ni zenbat portzentai egongo diren gizonezkoak, baina igual uneko lauro gehia oraindik dira amak. Zerbait gertatzen baldin bada, beti daukate bi telefono. Bi gurasoak baldin badituzte, oza, aita eta ama baldin badaukate umea, baldin badauka biak, bi telefono dauzkate. Eguneko egunean lehenengo telefonoan deitzen duten lehenengo telefonora da beti da amarena. Edo zein gauza antolatzen baldin badugu eskolan, lehenengoak etortzen beti dira amak. Motxila prestatzen, ordutegiak, zer jaten duten jantokian, nor da handerinoaren edo maizuaren izena, segunetan hartu behar dozu itxordua, noiz aldozu, ze eskolaz kanpoko ekintzak dauden, hori guztia, pisu hori guztia, gehienetan amak hartzen dute. Eta hori jarraitzen du, eguneroko gauza bat izaten. Buelta ematen dozu edozein arratsaldean patiotik, eta eguneko lauro gehiak amak dira. Hezkuntza dala, hau aldatzeko sistema importantena edo ardura gehien aukin behar dauen sistema, eta gaur egun hori hezkuntzatik ez dela bermatzen. Hartzen baduzu hirugarren mailako liburu bat, biologiakoa edo gizartekoa, ez dut ardure, hor emakumearen gorputzan ugalketa aparatua bakarrik urtetan da, ez da urtetan klitoriza, ez, adibidez. Eta horrek zer nahi dugu esan, oraindik ere, zabaltzen ari den mezua, emakumei da zuok haudeko zu eta jakin daizuen haudeko zuela jentea ekarteko mundure, ez? Eta plazerra eta seksualitatea ba, beste maila batetan edo ez beste maila batetan, baizik eta inbizibilizazio horretara jotzen dela hezkuntzatik bertatik, ez? Batez ere neskak eta neskak txikerrak direnean eta oraindik garatzen ari direnean eta hasten ari direnean, ere bai, arropa, ilea, belarritakoen kontuekin, hori egunero. Eta nahi dut gona, eta nahi dut purpurinaz betetako soineko bat, eta nahi dut brilli-brilli, eta hori oso ondo dago. Baldin eta aukeran, edo zuk aukeratzen baldin badozu, ez, inposaketa bat dagoelako eta azkenean onartu egiten dozu, zesartu behar zara. Joku horretan, bestela baztertuta gelditzen da. Ba, irratixan, nire dagokixan esparrua konkretuki komunikabideetan irratixa baldin bada, ba, gehiengo emakumezkoa gara. Eta martxoaren 8ko greban, argi eta garbi geratu zen, geratu ziren Guardiako editoreek, ba, momentu txarrak bizi izan zituztela, eta hori etzan gure helburu, ez da? Baina hor bai ikusi izan, ba, bueno, ba, gure gremixuen gehiengo emakumezkoak izanik ere, ez dala baloretan eurek itxendaben lana, edo geuk itxendogun lana, momentu kritiko, kakotxartean kritiko bat gertatu arte, ez da. Eta gero, programa zinori dago kixonez, emakumezkoak futbolean jokatu edo karaten txapeldunak izan, edo sokatiran munduko onenak izan, zuri bortz. Ni suposatzen da gizonezko mundutik edo gizonezkoak egiten dituzten kiroletan beti mugitu naiz oso eroso, eta hasi nintzen txikitua nintzanean futbolean mutilekaz, nire herrian ez zegoelako neskarik, eta bai pilota munduan ere, orain pilota munduaz berraingo dugu, bai pilota munduan bebai mutilen artean hasi nintzen, klupa sortu gabe zegoen momentu horretan, eta 6-8 pilotari ginen, eta ni neska bakarra, klaro. Eta, bueno, ba, hasi ginen klubaren sorrera horregaz, eta, bueno, ba, postu bat inzan, eta pilotan Orozkon sortu zan pilotako klub bat. Bueno, hortik aurrera, ba, ezberdintasun handiak dauz, 12 urterekin adibidez pilotan, badekozu, 12-14 urterekin badekozu horma bat, eta ezin duzu hortik aurrera egin, mutilak gero eta handiagoak egiten dire, eta neskak ezin dugu eurekaz konpitidu, ez deko gulako hainbesterako indarrik, eta bueno, pilota aldatuten da, eta hori momentu horretan ez egoen zelan moldatu,
neskak bebai mundu horretan sartuteko, eta ni pentsatzen nintzen ni neska bakarra nintzela munduan pilotan esku zibilten sana, bai errealitatea ez da hori, orain emakume Master Cup sortu da, eta aurkitu gara 100 pilotari baino gehiago gaudela. 100 pilotari nondik urten dire, ni momentu horretan orain dela 10 urte pentsatzen nagoen pilotari bakarra nintzela munduan, eta ez da, bai ez dago kompetizio bat non neskak olgatu leik egun, orduen hor badeko zu horma bat eta ezin dozu aurrera egin, orduen itxi behar dozu, nahi beste bide batzuk topa duen duzen, mundu horretatik alde egin nuen eta futbolean sartu nintzen. Ze kirol dago, kasualitatea, futbola. Eta zenoren futbola, gizonezkoen futbola. Inoiz, etenda programa zinua esan nahi dut, bertan bera geratu dira boletoak, boletoak, 3 minutuko, 4 minutuko boletoak. Futbola neskak jokatzen ari direlako? Ni dakidala ez, inoiz. Baina, bueno, gizonezkoena nola da, eta hori aurrera di joan, ba, bueno, ba, horre dauka garrantzia, ez da. Pilota gizonezko mundu bat da, eta bueno, lehenengo gauza adibidez, erreglamentuen barnean dauela da, neskek badeko gula aukerea gona gazolgetako eta mutilek ez daukie aukerarik ez gona gazolgetako, ez galtza motzekin, ez gure dauenakin. Eta neskak bai, neskak deko gu aukerea olgetako gona laburregaz edo fraka luzeagaz. Gona laburre frontoi baten zerpitetan dau, zu botetan zara lurrera eta frontoiak gerretan dau. Gerretan dozu zankak, gerretan dozu horkatiak, belaunak, ez dakit. Nire ustez, hor estetiko parte horretara emondotxie garrantzia eta ez da bat ere praktikoa. Zuk iminten dozu ETV bat edo iminten dozu telebista zapatu edo mekatan eta ikusten dozu pilota partiduek eta edariak botetan bakarrik dauz, neska guapak. Ni txikitsua nintzanean mutil batega zulgetan nauen atzean, ni aurrean eta bera atzean eta oso ondo bai hori, 12 urte izan arte pilota mista sartu zen, sakea 3-3 eta nik ez neukan indarrik momentu horretan eurekaz konpetitzeko. Orduen eta orain muga hori jarraitzen dago egoten, ze badau tope bat, adin tope bat, neska izinda ezin zarela sartu mutilekaz. Eta ez deko zu kategoria bat esku zibilteko frontoien, orduen inbea duzuna da, edo palara pasatu, edo pilota itxi. Eta zergatik itxiko duzu pilota. Zergatik guztetan baiatzu, ba ez deko zu aukerari jarraituteko. Ni adibidez orain emakume Master Cup dala eta gure izin nauen berriro nire herriko eta betiko klubera bueltau entrenetan, eta esan dozti ezetz. Eta bueno, gero frontoire soaz eta jo, mirak pilotari izmaz, guapaz. Guapaz? Urteten direzenean kantxara mutilek ibiliko zara esaten, mirak guapo ez, jo, baya pilotari. Gero bebai beste egoera tamalgarri bat nire ustez da, beti esaten dugu, jo, bitu zelako meritue, ama eta pilotarie, zelan ama eta pilotarie, eurek ez dira aitekala. Baya, klaro, responsabilitate osoan horrena da, amarena ez, orduen hor, tristea da, bai hori entzuten dugu, jo, zelango meritue, ama eta pilotarie. Hor kristonako katza da, eure bebai badire aitek eta inork ez da bez esaten. Klaro, responsabilitatea ez da berdina normalean. Orduen ze gertatzen nahi da. Ba, bueno, gure artian be asko daukogula ikasteko, eta geure esku dagoen ahiten ez dugun bitartean, ba, ikuste zeinak izaten jarrituko dugula. Zergatik dano dakigu kasetari arabiarra txikitu, akatu eta hil zutela, eta ez dakigu Bulgariako neska kasetari bati, ba, bueno, bortxaketa egin, akatu eta arrazoi berberen gati desagertu dela. Zergaitik, nik ez dakit, baina argi dau, hor, ba, bueno, asko dagoela aldatzeko. Emakumezko gara egun irakurtzen dugunok, gehiago irakurtzen dugu gizonezkoak baino, esango nuke ere gehiago idazten dugula, baina oraindik gizon askok pentsaten dute gu jorratzen ditugun gaiak literaturan, liburuetan, emakumezkok idatzitako liburuetan, beraie jorratzen dituztenak baino ahulagoak direla, gu kursiagoak garela, edo bueno, gure begirada, edo munduari nola begiratzen diogun, ba ez dela hain interesgarria.
Igual hartuko bagenitu euske historikoki gizoneskoenak, ez, izan diren lan eremu hoiek eta oraindik ere bai gizoneskoa nagusia den eremu hoiek, ba bai egia da, ez, lantoki hoietan sartzen zaren bezain pronto ikusten duzula, ez, eredua erabat maskulinoa dela eta oso arrotza emakumeontzat. Ni gogoan dut sindikatuan sartu nintzenean, ez, orain 15 urte eta, ez, lehenengo lantokietara joan behar nintzenean. Ba bueno, ez hasi iruditegitik, ez? Osea, hor lanpostuetan ikusten zenituen poster eta egutegiak emakumezkoak biluzik eta bereintzako hain egoera normal eta naturala zen hori, ez? Zenolako harridura sortzen ninduen ni, baina hasi horretatik eta, bez, zerenolako komentarioak, zenolako txisteak egiten ziren, nola begiratzen zizuten, ez? Emakumezko pues gutxi zeudelako momentu hoietan lantoki hoietan. Inkluso sartzen zinenean, esaten zizuten lehenengo gauza zen, bulegora sartzeko atea bestea da, ez? Esan eta hierrera nator, eh? Egun idazten diren ipuinetan, ba, bueno, rolak eta horrelako gauzak zaintzen dira gehiago. Eta emakumezkok badugu presentzia ere, nik uste, komunikabidetan eta gizartean, baina hori, oraindik ere haiek egiten dituzten gauzak serioagoak ei dira. Bueno, nik uste du gauza batzuk bai aldatu direla, igual iruditegia lausotu egin da, ez? Ja, ez politikamente inkorrekto, zenbait gauzak izatea. Baina esango nuke oraindik ere kafimakinaren ondoan bilduko baginen eta hor bizi behar duten emakumeak sufritzen dituzten txisteak eta komentarioak eta horrelako gauza jarraitzen dutela erabat sexistak izaten. Eta hori ez dela aldatu, ez? Eta gero joko bagenu gehiago, ba, bueno, nolabait feminizatuagoak diren ere moietara, ez? Sektore feminizatu hoietan, ba, bai kontuan izan behar dugu errealitatea zein den. Bai, sektore feminizatuak dira, baina oraindik ere boterean, ez? Pizka jerarkia horretan goiko postuak gizoneskoak mantentzen dituzte. Eta hor, eta mikromatxismoi begira, nik hiru eremu edo hiru elementu azpimarratuko nituzke nolabait esatearren, ez? Alde batetik zelan erabiltzen da kontziliazioaren gaia, ez? Askotan, ez, etortzen dira planteamenduekin, ez, lanaldien murriztuko dizugu, ez dagoelako lanik sobera, baina gainera mesede bat egiten ari dizugu, ez? Emakumea izanik ondo etorriko zaizu lan ordu gutxiago lan egitea, horrela zure familiari dedikatzeko, umei dedikatzeko, kontrako norabidan ere askotan, lanaldi murrizketa batetik zatu zenean eta bueltatu nahi duzunean zure lanaldi osora, ez? Jardutera lanaldi osoz, ezatei zutenean, bueno, orain ezinezkoa da, baina lasai, ze gainera zuretzako beagoa da, ez? Beti, kontziliazio horrekin jolasten da pila bat eta emakumeen bizkar gainean kokatzen da kontziliazioaren sama guztia. Bestetik badago ere bai infantilizazio moduko bat, ez? Osea, erabaki potoloen aurrean edo informazio garrantzitsu bat trasladatzen duenean enpresa, ez? Zeran dago beti komezu hori de, bueno, lasai joan etzera, konsultatu senarrarekin eta pentsatu eta, ez? Oraindik ere emakumeak guk ezingo bagenu gure erabaki propioak hartu, ez? Edo gaitasunik izango ez bagenu bezala. Eta gero hirugarren elementu bezala hori, ez, potere harreman eta potere hierarkia hori nola mantentzen den, ez? Eta nola konstantemente gizoneskoiek markatzen dute bai zuek hor zaudete, gehiengoa izango zarete emakumeak, baina hemen agintza duguna gu gara. Musikan ba, emakumezkoak badute bere lekua eta zineman ere egun hauetan ospatzen ari da Zinebi, adibidez, eta epaimaikide guztiak emakumezkoak dira. Burura etortzen zait Iratxe Fresnedak egiten duen lana, zineman, eta bar, oza, ezka, emakume pilo bat daude eta oso gauza interesgarriak egiten. Maskulinitatea da sistematikoa. Osea, zuzenbide munduen emakumeok badeko gulekue, ze adibidez, epaien inguruen emakumeak gara gehienak, osea, ez dakit zein den exactamente unekoa, bai gehienak gara emakumeak, bai gero presidentetzan, presidente ordetzan, osea, sozialan esatearen kalgu altuetan, ez dauz emakumerik. Osea, auzitegi gorenean dala, sortuten dagoena jurisprudentzia eta gero hortik abiatuko da zuzenbide dana, diez danak gizonak, osea, ez dauz emakumerik. Lanmanadaren epaiaren harira, bidegabekeri galanta iruditzen zait epaile batek, bueno, edo hiru epaiek ez kontsideratu izana agresio sexual bat egon zela kasu horretan. Dana gizonez beteta jartzen badu auzitegi gorena da ezinezkoa. Osea, zelan sortuko zu ikuspegi feminista bat hortik ez badu emakumerik.
emakume bezala ere iruditzen zait bomba galanta. Kontziratzen dute dozein harreman bai sexual, afektibo, izan behar dela erabat baimendutakoa eta desioarekin egin behar den gauza bat. Ni zuzenbideko ikasle moduen eta honetaz lan ingure dauen pertsona moduen, ikasle moduen bai entzun dodazela komentario batzuk, eta ganera zuzenbidea ikisten dauen jendean partetik, adibidez, jo si algún día necesito un abogado va a ser mujer porque sois más putas. Emakume abokatu bezala ez dago, nik bintzat ezagutzen duena, Bizkaia eta Araban ez dago elkarteri gure kezkak edo gure bizipenak konpartitzeko. Gure klasean, gitzi gara, nahiko gitzi, euskarazko klasean, bai gara, ia, osea, oso nabaria da, Ia danak gara emakumeak, ba, igual 20 piku, eta gizonak direz 6. Osea, oso nabaria da berez, eta gero, zelan, 6 gizon horrek heldu aldirezen kargu goi batera, bai egu ez, osea, gu geratuko gara beko kargu baten, edo oposizioen bidez, berez, ezin de diskriminau hain zuzenki, bai egero, zu, helduten zara epaietzera emakume moduen, bai egero ez totzu egigoko gorago, ze hor ja ez dauz oposizin horik, oza, da diskrezionalitatea eta, ja. Denuntziatzearen prozesua da nahiko prozesu nekeza. Emakume bat denuntziatu nahi duenean, zeinek denuntziatu nahi duenean zehozer, joan behar da ertzaintzara, bertan gertatutakoa kontatu, eta ja, momentu horretan askotan ertzain, hor dagoen pertsonak, karrera egiten dion pertsonak, esaten dio, honek ez du izango inolako ibilbiderik. Biktimaren iruditegiari dagokionez, batetik, biktima kontzeptuak berak, esaten dozkuna da, biktima izateko edo biktima izateak dakarrela indarkeria mota gogorrenak, ez? Erailtzea, jipoitzea, odola, ez? Eta badagoz mikromatxismo hauei dagokionez hain sutilak izan da, ez dela zertan odola egon behar edo kolpe bat egon behar eraso bat emoteko. Eta gero, biktima hitz hau oso zabaldua da, bat ez behin instituzioetatik eta sistematik beratik biktima hitzak emoten dotzulako karnet bat modukoa, ez? Zu biktima zara eta biktima deklaratzen dotzugu, eta horrek emoten dotzu bastakit. Baliabide edo eta laguntza eta atentzino beharrezko direzen atentzino horiek jasotzeko akreditazio moduko bat. Eta akreditazio hori eztekozun momentuan eskubide guzti horiek galdu egiten dozuz, ez? Erakundeetan identifikatutako mikromatxismoak zelan ez, dira gainerako jendartean daudenak. Erakundeak ez dira irla bat, ez daude aparte, jendartetik aparte ez daude. Eta hangoa, batxarretan esate baterako emakumeak autoridade gutxiago izaten dugula, gero lanen banaketa ere, oraindik ere arlo administratiboan emakume gehiago daude arlo tekniko, batez be tekniko batzuetan, irigintzan eta barretan, mantenimentuan be gehienak gizonezkoa dira, osea badauela, ez? Hor lanaren banaketa sexoren araberakoa. Hortik aparte, erakundeak badaukate berezitasuna oso importantia dana, berdintasuna lortzeko orduan, eta da derrigorrez landu behar dutela eta bultzatu behar dutela berdintasuna erakundeak. Orduan, errezagoa da, zentzu horretan, berdintasun politikei esker, erakunde barruari begira ere, instituzioari begira ere, aurrera egitea eta jarrera, konportamentu, iritzi, ez egokiak edo berdintasunari lotuta ez daudenak detektatzia eta konpontzia eta aurre egitea. Gaur egun mugimendu feminista bozgorailu oso potentea da eta esan daiteke borrokarik presentenetarikoa dana.
Orduan, instituzioek gauzak aldatzeko, lehenengo, gizarte borroka eta aldarrikapen bat egon behar da, hori instituzioetan eta legeetan islatzeko, baina bai deko zentzazinoa, instituzioek eta ente publikoek feminismoaren eta berdintasunaren diskurtso hori oso ondo barneratu dutela eta kapaz izan direla eta oso ondo indabela euren, ez dakit, publizitaten edo marketingean berdintasunaren diskurtso hori saltzeko, baina gero teorian ez dela ondo islatzen. Adibidez, ez dakit, irudi bat, egunerokotasunean eta egunero ikusten dugu berdintasunaren aldeko mezuak ente publikoetatik, baina ez dago orain arte lehendakari izan den emakumerik, hiriburuetan ez da egon emakume alkate figurarik, eta modu berean sartzen dozku ez berdintasunaren ideal horiek, ez? Nik uste dut oso importantia dela ondo planifikatzia, egin beharreko guztia, eta koordinatzia. Gainontzeko eragile guztiekin, danon artean, bakotxa bere tokitik, da bakotxa bere eginkizunetatik, baina danok batera aurre egiteko matxismoari eta jendarte justuagoa eta demokratikoagoa lortzeko, ez? Orain dela gutxi izan genuen kasu bat oso adierazgarria, sindikatuara etorri zana neska bat, bere jefia, gerentea, WhatsApp taldean, ez? Bera gizonezkoa, WhatsApp taldeko langile gehienak emakumezkoak, eta ez bideo bat bidali zien, esan ez, papiskat, bitu, segaitik ejatzen zarete zuek ez, esate duzu egu presionatzen zaituztegula edo zenolako metodologiak eta ereduak erabiltzen ditugu, baina ikusi zer dagoen lan merkatuan. Eta bideo bat, ileapaindegi batena, nun langileak biluzik ari ziren lanean, eta gainera bezeroak ikutu alzituzten langile horiek. Horrelako bideoak gaur egun oraindik bidaltzen dira. Bidaltzen dizkio jefe batek edo gerente batek bere langileei. Horri adierazten duzen nolako impunitatea daukaten, ez, oraindik pentsatzen dutelako hori da, beraiek ikuizinak direla, goian daudela eta langileak beraien men egon behar dutela eta are gehiago emakumezkoak badira. Beraz, mikromatxismoak lan munduan, egunero eta eremu guztietan tamalez. Jendartean gehienak, gehien badira ja emakumeok zelan ikusten gaituzten, generalian emakumeok hasiera baten matxismoari esker esan daigun, gara esageradak, gara keja asko ditugunak, gure ahotsak ez du sinisgarritasunik, hortik lotuko ditugu ba kanpainak, ezta, feminismutik datozen kanpaina, ba nik sinisten dizut esate baterako, zurrumurru guzti hoiei aurre egiteko. Hoiek izango ziren gero salaketa faltzuen kontua, esate baterako beste zurrumurru matxista bada. Datuak esaten dutenean esate baterako 2017an salaketa faltzu bat bera ezala egon Euskal Herrian. Orduan hor daude, ez, horre zurrumurru guztiak emakumeak salaketa jartzen dugula dirua lortzeko. Exagerazio badala hone berdintasun politika guztia, feminismo guztiak, horre guztiak, pilo bat zurrumurru ditugu egunero jasan behar ditugunak eta aurre egiteko modukoak, ez? Ikusten dudana da, emakumeak eta egia da oraindik ere gu askotan ere reproduzitzen ditugula mikromatxismo horiek. Azkenean ezin dugu ahaztu guk ere esituak izan garela patriarkatuan eta ez, askotan inkonsienteki ere bai horrelako jarrerak mantentzen ditugula, babesten ditugula, edo ez babestu, baina ez dugula ezer egiten igual hoien aurrean. Baina esango nuke, geroz eta ez, kontzientzia gehiago daukagula emakumeak, egoera hoien aurrean deseroso sentitzen gara, aserretu egiten gara, asaldatu egiten gara, oza, nolabait ja badago kontzientzia hori hartu dugu, eta horrein tokatzen zaiguna da, norabide horretan bestelako urrats bat ematea, ez? Pixkat ahalduntzea eta egoera hoien aurrean ez geratzea gu sentimendunaz horrekin eta etxera jutea frustrazioarekin, baizik eta asalaraztea. Nik uste dut lehenengo pausua dela, bueno, behintzat arlo publikoetatik ateratzen diren gauza guztietan edo gauza guztiak antolatzen dituzten arduradun horiek
ba, oinarrizko formakuntza bat izatea, baina derrigortuta eta haien lanean txertatzea genero ikuspegia, besterik ez, uste dut ez dela inzaia. Eta gero, bueno, pues betiko kontuak, ez? Ba, eskoletan ere, pues arreta jartzea eta baliabide gehiago eskaintzea honetara. Ze arazoa larria da. Oraindik egunero emakume bat erabiltzen dute. Ontxe bertan zaila da honega sakabatea, ze inork ez da hau aposturik egiten emakumezko pilotagan, bakarrik hori emakume Master Cup, eta enpresa pribatua da, eta hor sartu da kristonako esfortzue eta bueno, aurrera urten da. Bai, bueno, nire aukerea izingo zen, ba, lehenik eta behin liga bat egitea. Liga bat, ze igual guretzat ez badaz, igual ja lar nausiak gara pilotari batzuk eta igual ez dugu nahi konpetitutea urte osoan zehar, ba dauz 12, 14, 15 urteko neskatoak oso gogor datozenak, oraindik ez dauriela itxi pilotea, ze badeuki orain aukera jarraituteko eskuz egiten. Orduen, ba horre eukiteko eure aukera liga bat eukiteko urtean zehar eta gero eta emakume pilotari gehiago ikusiko dira frontoietan. Nik uste dut azken urteetan feminismoan edo lanketa handia egiten ari dala, bueno, heltzen ari zaigula ja apurot dan hori ez, eta ikusten duzu ez arela bakarra hori gertatzen zaizunen. Ez, eta orduan, bueno, ikusten duzu gauza horrek izena dekiela eta beste batzu ere gertatzen zaizunen, ez, orduan, bueno, pues. Onegasako betako, a ber, nik uste hasi behar dela hezkuntzatik. Osa, eta ez unibertsitatean, osa, ja eskolatik astea sartuten genero ikuspegia, ze da, arazo sistematiko bat hor dauena, bai, are gehiago, unibertsitatean zuzago zela ikisten lanbide bat, izango dela zure lanbidea, eta are gehiago zuzenbidean ze, zu izango za, zehozen lan bermatuko dauzenak jentean eskubideak. Zuzaia da, imposiblea da. Orduan, ni pentsatzen dut aiaraldean bat ditugula espazioak, guneak batzeko, bai erakundeetan, bai erakundetatik aparte, baina espazio guztien artean ere koordinazio minimo bat lortzen badugu eta elkarlana sustatzen badugu, ni pentsatzen dut hori da la bidea. Klabeena, gutxienez nire bizipenetatik edo nire esperientzia pertsonaletik, badela hori, kolektiboan ba bueno, antolatzea ez ulertuta modu zurrun batean, baizik eta parte hartzea, hausnarketa konpartitzea, eta horrek ematen dizula, ez? Ba, nolabait konturatzeko, baina ere eragiteko gaitasuna izateko, ba bueno, botere bat ere bai, ez? Eta bai, hori dela bidea, uste dut. Ba, egoera hauekin bukatzeko nik uste erantzuna izan behar duela gizartea edo bai, jendartea egotea sentsibilizatuta mikromatismo edo egoera hauekin eta bakoitzak bere burua aldatzea ba, pixkanaka. Eta bestetik alderdi politikoen esku dago legeak aldatzea edo aldatzen saiatzea beti ere ba hori gizartearen presioarekin edo nahiarekin. Eskerretik Mariako aurre. Uste dut aurre egiten ari gara, aurre egiten gabizela ja, bai 8 urte luze hauetan, ez, ikusten dut orain ba gizonezkoek bueno, gizonezkoak ari direla ikasten isiltzen. Eta gauzak birritan pentsatzen, ez? Nire ustez, ba, hezkuntza sistema garrantzia ikaragarria du eta etxean jasotzen dugun hezkuntza, herrian, giroan, betikoa, lantzea, ikasketa, ikasi, hezkuntzan, hasi berriro ikasten zelan antolatu behar dugun, ez bakarrik eskola esparrua edo umen kontuen inguruko kontu guztiak, baizik eta sistema osoa. Ez que gauza ez da hezkuntzaren alorrean zerbait aldatzea, da sistema bera. Hezkuntza da sistemaren beste parte bat. Eta sistema aldatzen ez dugun heinean ez dugu ezer aldatuko.
Eta gero bestetik gizonezkoak, nik uste dut, gizonezkoak oraindik gizonezkoekin, lanketa bat egin behar dela, formakuntza feminista bat behar dutela gizonezkoak ere bai, hasi behar direla identifikatzen eta ohartarazten beraiek zenolako privilegioak dituzten eta hoiek eta privilegio hoiek zenolako indarra, zenolako aukerak ementen dizkiete zenbait momentuetan, zenbait kontuetan eta hoiek zenolako eragina izaten dute emakumeongan edo pixkat bestelako maila batean kokatzen diren pertsona hoiekin eta desarikitze prozesu bat abiatu beharko dute gizonezkoak ere bai. Orduan oraindik ere ikusten dut, borroka ideologiko asko egin beharko dela, pedagogia asko, lan asko eta gero bestetik badaude, porque ia da gizonezko guztiak ez daudela maila berean, badaude gizonezko batzu ja aurrera urrats batzuk eman dituztenak, badauketanak ja ezagutza bat, jakintza bat. Eta horiei eskatuko niekena izango litzateke ja posizionamendu bat eki behar dituztela erabe mikromatxismo egoera hauen aurrean. Ez du balio ikustea eta isilik geratzea, jarrera dutroak ez dira existitzen. Isilik geratzea nolabait egiten ari dena da iraunaraztea edo patriarkatuak inposatzen duen eredu horri bide gehiago emateana, ez? Beraiek ere altzatu behar dira eta interpelatu behar dute parean daukaten gizonezko hori. Ez da bakarrik izan behar emakumeon gauza bat, ez? Orduan ikustu dut hori dela herramienta, ez? Osea, formakuntza, borroka ideologikoa eta gero eta eremu gehiagoetara zabaltzea, ez? Nik uste dut feminismoak egiten ari den lanketa eta sortzen dituen bitarteko guzti horiek. Gizonezkoei esango nian apurka-apurka joango garela ere, beraientzako espazio batean adira. Baina maskulinitate berriei buruz hitz egiteko, euren aportazioa ere zein izan behar da horren lantzeko espazioak sortzen joan, eta beraiek ere euren ekarpena egitea, hainego era injustuarekin amaitzeko, matxismoarekin amaitzeko, eta gizonezkoei baita bezan privilegio asko dituztela, batzutan esaten dute gizonezkoak zer irabaziko dugu bat, beste batek esaten zuen irabazi, orain digeiago irabazi nahi duzu ez da, hau ez da irabazi edo galtzearen kontu bat, ez da zer irabaziko dut, hau da justizia kontu bat da, ez? Honegaz sakabetako modue ez da erresa, baina eraberien oso erresa da, esan gurot. Gure esku dagoen guztia egiten baldin badugu, akaso, pausu txikiak emonez lortu gainkezo, zer? Esate baterako, Bilboko Nerbioi itsasadarrean gabarrataren neskak irabazi zutelako, retroaktibo delako erabilita, osea, berdin jata zelan. Asko dago itxeko, zaila da, bai, erresa da, bai, ze da ados jartzie, hau da. Emakumezkoen artien, argi baldin badauko, hartzen dugunean kirol periodiko bat ez da esan zeterren bestiek, porque bestia ja damas por perdido. Baina hartzen dugunean kiroletakoa eta dakigunean, gure neskak topera da bizela eta ez diela agertzen inun, igual akaso, kasetarion artean ere egin beharko genuke, aizu, ez tozu gai hori eraman portadara? Ez portadara, ez kontraportadara, osea, inun. Ez tozu hori jorratu, igual gure artien be, elkartu, indartu, eta ikusten duzunean, kasetari emakumezko bati gaizki begiratzen jako, lehen aukuten dalako, murrizketa bat dalako, murrizketa askuta dauelako, etxeko lanak egin alizateko, ze bestela ez da iristen, igual akaso beste begirada bat eskentzen badiozu pertsona horri, igual gauza be aldatu leike. Igual be, bakoitzari bere balixu emon dabe, ez da asko, baina biderdixe da. Bizitzeko zenbat